baina hori bai dena nirea, konpartitzea gauza ona da, orain ere borromeatzen ara, beti zabiltz bestei eskatzen, tala ere betik ejatzen, isildu zaitez, ta ondarretan etzan mesedez, zuaia ekarri dez gutxinez. Ei, ei, iso, nire bibegiak ez daude gaixo. Hori da hori mutil batua, taizak daude azten marabila bat zamotzetan, zen muskulo eta biarrakuetan, zer esarte daude benetan. Jesus, zegu, hain bestelako, azata ez usoilik direlako. Ez dakizu ona antzematen, segi ezazu krema ematen, altxa eskua, ona etortzeko jotxistua, gure ondoan badalekua. Ui, ui, batoz, zaxera lotxa, 200 bolora dauka bihotza, lasainik egingo delen itza, hau egure inbiliza bitza, kaixokoa. Maitane izango da, ama. Alabak tatuaje bat egin nahi du, tatuaia bat egin nahi du Sonean, baina amari ez dio inundik inoa bat ere grazirik egiten. Hoxe da gaia. Ama tatuajea behar dunik hemen, lagun guztiak berdin ibili gaitezen. Umean edadea aspaldi joan zen, etxetik joango naiz ez badia zuzten. Etxetik joango naiz ez badia zuzten. Ezartzeran nazkatzen, hainbeste neskekin, hainbeste neskekin. Baina bai, abistu eta nori. Ez du dut abistu edana. Lehen ikusi duzu hori. Ez du zarka, eh? Ez du gena zerik abistu egin, no? Sorginu txapirala, badakizu jakin. Huiak aster dira eta guantatu ezin, isiltzeko esan da segitzeute berdin. Lasai broma zanean, tan egarrik ez egin.
zerainen zeberri. Oi jakin nahi badezu bertara etorri, herri txikia baina kasta izugarri, euskalduna garela dudatan ez jarri. Bai ez rekuerde dera handikan ekarri, bai ez rekuerde zu edo anaia. Joea zegaldera eidezun amaia, ander dakatzen doa gaiztota laia, eta amaren ustez ni oso lasaia. Nere altzatzeko badauka garaia, nere altzatzeko badauka garaia. Famosoa izan nahi aldezu, izan nahi aldezu. Dagoeneko banaiz hori badakizu, telebistan azaldu nintzen lehengo naizu, mendiluzei puntuak ipintzen jotasu, gero igual firma bat jaso dezakezu, gero igual firma bat jaso dezakezu. Kabaltzenun gaude gu irakasleakin, Lazkaotik etorri bera berarekin, ibilaldi ederra indeu elkarrekin, ateak ikustera noa lagunekin. Ondo pasatzen deuta arrazoia ara, taztu aguantatzea nahiko erresa da, baina txutxeri gehiago ekarri bertara, ta ordun gustoa geldituko gara, ta ordun gustoa geldituko gara. Ez izan hain gora amatxo maitea, hain polita, hain guapa eta hain gaztea, pintura honek ez dit egiten kaltea, gaur egun hori xeda moderna izatea, gaur egun hori xeda moderna izatea. Gure humorea da ni autentiko, katxonde horra gu oso gustokoa, ez da horren grabea gertatutakoa. Hau da pixe usaina, ai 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 zabaldu leioa.
Nei ez egin pelota, baina eskerrik asko. Hain polita, hain guapa, deitu diazulako. Txintxo porta huezkero, ez da izango txarto. Nazkatu diazuta, utzi egin beharko. Nazkatu diazuta, utzi egin beharko. Ene alaba maite txoratuta zaude, aitatxo eta biok eskatuta gaude, tatuajea baino gauza hobek daude, asko zobeto zaude pintadari gabe, asko zobeto zaude pintadari gabe. Nere atzatik doaz ikasle guztia, niña ematen die begin eguzkiak, betik egon dabiltza emengo gaztiak, nazka ematen dine jabek ikustiak. Kasleok lagundu hemen dikirtatzen, horrela esan minik ez da probatzen. Putzutik ez da naute azkar ateratzen, hasi behar dut denei suspensoa jartzen. Gaude gu bere esklabu gera, guri begira dago aurrera tatzera. Beste aldean nonen bultza deu aurrera, aten putzure erori zaigun mandan bera. Parrez hasi alata galtzetan pixa indu. Eta ondoko bai, kontatzen hasi zaionean, alegila, Enekoi kontatzen hasi zaionean, ze pasa zaion, Eneko ire kriston grazia indio, hasi aparrez, eta honek galtzetan pixa indu. Ander da Eneko, lehenengo Anderrek parrez hasita ezin aguantau gainen pixe hendu, eta Eneko ikontatu joanen Eneko begauza behar. Kriston grazi hendio, eta honeke pixa gainen hendu. Parrez hasi naiz baina negarregin nahi dut, nere ondoko tanit pixa parren truk. Horain sentitzen gara, hain tonto ainarrunt, barka baino bizkia. Ai, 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 ematen dugu gu. Lagoak inaza ikus mita, usaina etortzako sekioneta dida. Parez hasi naiz eta pixotxe hasi da, putzu bandurre alta, ai, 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 dena nahi begira. Parez hasi naiz eta busti naiz zeharo, nere ondoko horre parrez lertzen dago. Kontatuko badie, sentiko nezaro, izango nezelako, ai, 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 parren esklaro. Leire egin dezagun esperimentua, hau betxorra palata, baduen kantua. Naiz eta ez daukagun guk eskarmentua, ez alda modernoa gubion kantua. Ke pasonen betxorra paiten nolako kuadria, beti gabiltza gauza berriaren bila. Aurrean daukagunez kriston jende pia, hausartzen dana ona etorri dabila. Baina ekarrez da patata tortilla. Bale, eta gu bai. Jendeak usteko du, albeto azte guai. Baina oproa da, eta egon azai. Arri dura sortzea, bestek ez duguna, pasan. Musika zuak, gernitun lehenago. Eta goniu goxoan, jardun gera klaro. Baina horren gabiltza, bastante harraro. Aio, azken aio, urrekon gehiago!
Yeah.